Leio frango etxiak gaur kostaldeko hainbat etxetan, bigarren egoitzen fenomenoaren adierazle. Ipar Euskal Herrian gaur egun bizitegien 20% dira bigarren etxe bizitzak, erdia adibidez Getaria bezalako herri batean, egoera ez dela gehiago jasangarri diote hainbat hautetxik. Urte osoan okupatuak diren apartimendu guziak egon behar dira urte osoan okupatuak, ez dira bilakatu behar gehiago bigarren etxe bizitzak. Ikusten da, jende langile batzuk orain autoan lo egiten dute egunero eta ez da onargarri. Hori batzuk bigarren etxe bizitza bat zaiteko. Joan den asteburuan mobilizazio baten kari, herrian bizi plataformak iragarri du ekintzak biderkatuko dituela aurten eta bigarren egoitza bilakatuko litaiken etxe bizitza berri oro salatuko. On va tout faire pour créer un bruit de fond, avec tous les moyens à notre disposition, évidemment tous les moyens non violents, que les gens qui virent des gens qui habitent à l'année pour faire de leur logement un lieu de vacances et de repos se disent qu'ils ont quand même pas mal de chance aujourd'hui d'avoir leurs vacances troublées, leur paisibilité se heurter à la résistance et au refus de la population locale de voir cette prolifération mortifère continuer. Larriegia da egoera. Urtez eta urtez eraikida eta eraikiden guzia bigarren etxe bizitza bilakatu da. Hiltzen ari gira gure Ipar Euskal Herria. Plataformak presioa egin nahi die ere podere publikoei bigarren egoitzak legez muga ditzaten.